Kaixo, nire izen Ander Hernandez da eta gaurkoan bideonetan azken produktuaren buruzko aurkezpena egiten dator, hau da nire lanaren sintesia. Jarduera honetan arazo sozial bati erantzuten zion lan idatzi bat egin behar genuen eta hori ebazteko bideak zeintzuk izan behar ziren aipatu behar genuen. Gaur egun gizarteak duen arazo hanietako bat nire ustez, beste ezberdinak diren taldeak ez onartzea da eta ezberdina den kanon horretatik ateratzen den guztia epaitzea. Eta bueno, zorionez, gaur egungo gizarteak aurrerapen guztiei esker, arazo sozial guztia hauei aurre egiten hasi gera, ezta? Eta aurrerapen sozial eta legalek eta baita komunikabideek eta internetek eskaintzen duten informazio zabalaren ondorioz, gaur egungo gazteek haien identitatea identifikatzeko eredu eta kanon asko dituzte eskuragarri. Hots, gazteek euren pertsonalitatea eta euren gustuak erakusteko askatasun gehiago dute. Baina tamalez, hala ere gaur egungo diskriminazioa nabaria da, batez ere gizarteko zenbait sektoretan, eta tamalez gaur egungo gazten artean aurrerapenak dauden arren hutsune handiak daude. Eta irakasgai honetan ikusi dugu tamalez diskriminazioa hezkuntzan oraindik ere gaur egun presentzia handia duela. Eta homofobia abiapuntutzat hartuta, nire lan honen helburua izan da pixkat analizatzea ikasle batek, homosexualen ikasle batek gela barruan eta kanpoan jasaten duen jazarpena pixka bat identifikatzea eta horren aurreko teknikak edo estrategiak pixka bat lantzea. Eta baita ere azken finean jazarpen hori identifikatzea eta ikertzea. Horretarako hezkuntzaren ikuspuntutik eman behar den erantzuna, hezkuntzaren komunitatearen sentsibilizaziotik hasten dela azpimarratu nahiko nukenik. Eta azken finean hori izan da nire lanaren gako nagusia, hori islatzen saiatu naiz. Horretarako ingurune seguruak sortu behar dira eta informazio nahikoa eta eskuragarria eskaini behar zaie ikasle eta gazte guztiei orokorrean. Familiarekin eta ikaslearekin babesa eta laguntza bermatzea ezinbestekoa izango da honetan eta komunikazio sare seguruak eta estuak izatea garrantzitsua izango da gako guzti honetarako. Eta ikasgela barruan arazo sozial guzti hauei aurre egiteko, lehenik eta behin homosexualitatearen aurrean sortzen diren aurre iritziak edo estereotipoak hautsi beharko genituzke. Hau da, aurre iritziak zuzendu ez, gaur egun oso hedatuak dauden aurre iritzi oker horiek zuzendu beharko genituzke. Hori lortzeko behintzat nire aburuz fokoa jarri beharko litzateke taldearen kohesioan eta erreflexio batean, hausnarketa batean. Hau da, individualki ikasleen hausnarketa hori sustatu beharko genuke edo saiatu beharko ginateke hori sustatzen. Eta horrela bote pronto hori zaila lortzea baliteken arren, hainbat jarduera posible ditugu hori guztia lantzeko. Eta horretarako adibidez Aldarte eta Bizikasi deituriko plataformetan materialak ditugu eskuragarri. Eta azkenik ondorio batzuk ateraz, proiektu honek erronka sozialak identifikatu eta hezkuntzatik abiatuta aldaketak bultzatzeko tresnak landu eta eskuratzea bideratzen duela. Ikasleen ongizatea bermatzea eta bizikidetza sustatzea duelarik helburu. Mila esker zuen arretagatik eta bestera arte. Aio gaztiak!